Greba orokorrarekin bateginez ireki diete bidea Amurrion, bizitza, lan eta pentsio duinei. 5etan abiatu dira pikete informatiboak eta nagusiki Zaratzeko industriaguneko fabriketan bildu dira grebalariak. Errelebo aldaketa dela eta. Tubacezen ondotik, Inauza eta Megatetz fabriketara jo dute. Handik, Castinox enpresara hurbildu dira eta txaloekin eskertu diete langileek grebarekin bat egiteko hartutako erabakia. Plantoaren indarra areagotzeko barrikada jarri dute industriagunean eta tarte batez kamioilari zein bestelako beharginak lantegira sartzea eragotzi dute. Balospeini Tuarten ere izan dira, eguna argitzearekin batera herrigunera joan bitartean. Goizaren bigarren zatian aldiz, Amurrioko saltoki eta banketxeetan zentratu da protesta. Herriguneko komertzio gehienak itzita zeuden eta propaganda banatzen aritu dira. Banketxe batzuetan lanean zeudela eta informazioa ematen ibili dira greba batzordeko kideak. Ondoren, supermerkatu zein zabalik zeuden herriko taberna apurretatik igaro dira. Goiz osoan zehar greba eta giro lasaia izan dira nagusi. Orduek aurrera egin ala, jende gehiago batu da mobilizazioetara. Egun osoan zehar, zaintza gunea egongo da Mendiko Lagunak elkartean. Arratsaldeko 6etan izango da mobilizazio nagusia Amurrion, baina 4:00 aurrera kale jira aldarrikatzaileak egingo dituzte.